zaudete, ez? Libet eta Victoria bezala, hori bai bikote glamurosoa. Ze inbidia. Nik ere nahi nuke maite minduta egon. Kilimak sentitu. Ja, mutilak zu maite bazaitu gainera. Nola esaten zaio horri? Elkar? Ez dakit, ni enaiz inoiz maite mindu. Zer? Bueno, mutilen bat gustatu zait, baina maite mindu. Eta bera ikusten ez zitzaizkizun tripak nahasten? Ez zinen urduri jartzen berarekin hitz egitean? Ez zen honen baten egun osoa maitasuna bestiek entzuten? Ez zinen zorra bilatzen begiratzen zintuenean? Bueno, ez kezkatu. Helduko zaizu. Eta orduan... Ez duzu zalantzarik izango. Maite minduta zaudela jakingo duzu. Ei, kontuz. Lasai, tia. Agurtzane, ze moduz txorkatila hori, hobeto? Bai, min pixka dut oraindik, baina medikuak esan dit dantzan hasteko moduan nagoela. Bueno, pues te naiz primeran. Barkatu baina gaur ezin dut dantzatzen, sekulako tripako minaukat. Ja, utzi etzakiak eta hasi luzaketak egiten. Ah. Edo zer asmatzen dute libratzeko. Nik uste nuen hau... Bai, hau goi mailako eskola bat zela. Ba bai, Ara gure handeren joa, Telmo? Hau gutxi omen da beretza. Londreseko Acte Studion ikasleak lan egiteko irrikaz zeuden. Ea ba, erronka gainditzen duzun? Alde meindik, venga. Lanean hasi behar dut, eta. Bueno, hastera goaz, Oso ongi. Bueno, prest! Uda berri segaz, ametxe iten dodan eraberien, zure begisegaz ametxe iten dot nik, nire parte bat eintzara, uka ezina bihurtu jak, barruen ikutu nozu, barrurarte sartu zara. Zabalik dauela sentitu zure begixetan. Utzibegiak. Azuretzat da. Ze polita. Bueno, gero egongo gara. Agur. Kaixo, Gorka? Hondik atera zara? Zu atera zanen leku beretik. Entxegu aretoan nengoen, dena ikusi dut. Zegoen ikusteko ba? Badakizu zertaz ari naizen. Ba ez dakit. Zer egiten zenuen zelatan? Hori ez da kontua. Agurtzan erekin ikusi zaitut. Eta? Ezin naiteke lagun batekin egon? Gorka, iratiri min egiten ari zara. Ei, ni naiz inori min egiten ari. Gainera, ez da zure arazoa. Ea iratik zer esaten duen. Gutxienez frogaren bat izango duzu. Zaiden aukatuko dut. Ea nork egingo dio min orduan.
erentzi du. Honei zerbait falta zaio, ezta? Bai. Zer, badago? Zure zain egongo naiz hementxe 8:00. Oso ilusionatuta nago. Jarri hilean oparitu dizudan lorea. Erantzun mesede. Zure ezkutuko Maitale. Zoragarri zaude Gotzone. Gotzone, zure ezkutuko Maitalea senartzat hartzen duzu? Zure ezkutuko Maitalea senartzat hartzen duzu? Zure ezkutuko Maitalea senartzat hartzen duzu, Gotzone? Gotzo, esnatu, zeterako prestatu behar duzu. Alkandore eta jertzea nahiko da kamiseta. Hartu torik jarri kendu, jarri. Botea lortzerakoan, gau guztia gurea baita bai. Ileneunta espain gorriak, guztia lortzeko gau gurea baita. Neskarri murtzerakoan, gau guztia gurea baita bai. Lore sorta eta kalanta izan, neskarri murtzeko gau zurea baita